Bueno, Patxo. Tellería. Tellería, bai. Martínez. Okeraz banagoz. Martínez, batzutan Martínez, beste batzutan Etxarri, bai. Mikel. Mikel. Bitxia toki hau, ez? Elkar ezagutzeko eta elkar ezagutzera emateko. Estenografia polita. Hemen huts bat daukagu hala ere. Gidoia ez daukagula oso ondo lotuta. Normalean ohituta gaude eskratoki batean egotea. Eskratoki batean egotea nahiko ondo ensaiatuta eta horrela, bueno, tira, erreza da, baina zailena da... Improvisatzen ez duztunean zeure burua da zure pertsonajea. Bai. Biluztuago sentitzen zara. Ez dokirun horrekin jokatzen dugu, ez? Ez dokirun formaton horrekin jokatzen dugu. Izan ere, normalean, zu Patxo zara, ni Mikel naiz, azkenengo ez dokiru musikal honetan, Tellería doktorea, Martínez doktorea, eta jolasten dugu apur batean gu garela, baina ez garela, baina, bueno... Beti jolasten dugu gu garela, baina hori literatuek esaten dutenean autobiografia egiten dutela, gehienetan gezurra da, edo erdipurdiko egia bat, ez? Guk ez dokirun konpainia bezala, zigilu bezala, autobiografia faltsua egiten du. Erdi benetako, erdi faltsua. Euskara Zentzilaren manifestuan Euskaldun berriak ginen eta Euskara... Baina, bueno, Euskaldun berriak gara eta Bilbokoa garela esaten dugu eta Bilbokoa gara. Gertatzen dena da, gero gauza batzuk gure imaginazio bero eta zikinetik sortutakoak dira eta ez errealitatetik. Larrua izetan... Hor batez ere. Hor ginen espertuak. Zentzu horretan, guk geure burua aurkezten genuen Patxo eta Mikel bezala, baina neurri batetaraino. Egia da, ez dokiru musikal honetan, gure azkeneko ikuskizunean, pausu pixka bat aldendu garela, pixka bat gehiago gure personajeetatik, eta egiten ditugun personaje horiek direla apur bat, itxura guztiz exageratuagoak. Ezberdina, bai. Ez dokiru unibertsitatearen lehenengo online seminarioa duzue hau. Tellería doktorea. Triangelua jo zuen kursu bukanako festan. Martínez doktorea. Ikusi duzu nire panderoa. Ama! Zauden zirik aurra! Ondo gaurea, izena daukata zurea. Polizia! Protestatzen du! Justizia kakasar bat da! Bai, baina... Inun baino alaiagoa izanen da. Kasu honetan, ez dokiru euskal musikaren benetako historia kasu honetan, lehendabiziko aldiz ingrediente berri bat sartu genuen. Zer berri? Ingrediente berri bat sartu genuen, hau da, musikaren inguruan. Eta gogoratzen dut, hasieran zuk beldur pixka bat zeniola ideia horri, ez? Konta zergatik eta... Ez du goratzen, imaginatzen dut ni musikaen kontuan zero patatero, eta eskerrean jarrita naizelako. Ez dakit ez du goratzen, ze pega jartzen... Pegak ez, beldurra. Beldurra. Bai. Egia esan, nik tanden honetan beti izan naiz beldurtiena proiektu berrien aurrean edo... Bueno, zure espezialitatea da pegak ikustea. Pegak ikustea eta pega jartzea. Arazoak topatzea, bezke, bai, ondo dago baina... Horrela, nik pegak jartzen ditut eta zuek pilak jartzen dituzue, orduan nik pegak jartzen ditut denean zuek pilak gehiago jartzen dituzue. Bai, baina egia da, ikuskizun honetan, halako pausu bat eman dugula, pausu bat, gero berriz atzera egin daiteke beti ez, baina musika sartzenena eta musikoekin batera antzesteak suposatu duen
gainontzeko lana, ez, esan nahi dute. Bai, ze lehen zen, bueno, testua, euskara gaia, alde ezberdinetatik helduta, orain dago beste komponente argi bat, musika, eta musika gaia bezala, eta musika presente dagoela, eta musikari aktoreak ez daudelako hor bere kioskoan jarrita, baizik eta interaktuatzen dutelako, ez? Orduan bai, nahiko aldatu. Eta ez batez ere, bueno, eskenatokian bai, baina ensaio prozesuan batez ere oso nabarmena izan da, hau da, zenbat denbora gu ohituta gaude ensaioetan testua eta eskena lantzera, ez baina, karo, kasu honetan, denbora luzea eskaini behar izan diogu, derrigorrez, musikari, ez, musika uneak, eta batzutan ematen zuen musika talde baten ensaioan geundela, eta ez antzerki talde baten. Nik momentu askotan ensaio horietan, nengoen hor, aluzinatzen, zuek beste hizkuntza batetan hitz egingo zenuten bezala, musikaren kontuan, ez dakidalako, ez? Eta orduan zuek erabiltzen zenituzten terminoak eta kontua, imaginatzen dut apurtxo bat ikasi dudala, horrela ibiltzen gara, ez, ikasten, bertxoetan ere, nekien baterez eta pankreasekin, sinalefak eta guzti horiek, eta nola deklamatu, nola egin, nola eman zentzua bertso bati, nola gorde musikalitatea bertsoaren, horrek ikasi nuen pila bat, polita da. Jende asko galdetzen digu, eta zein da mezua, ez? Ze mezurik dago zuen ikuskizun honetan, eta niri batzutan, egia esan ez dakit oso ondo nola erantzun, esan nahi dute, badaude obra batzuk, antzeslan batzuk, artelan batzuk, halako trama eta temaren artean diferentzia bat dago da, hau kontatzen dut, baina funtzean hau kontatu nahi dut, ez? Ez dakit, Zergatik Jamil guraz aurreko ikuskizunean, argi dago, hor badagoela zer kontatu nahi bat, ez? Baina, karo, hemen, gure asmoa, beti ez dokirun, berez eta gainera hasieratik Euskara Sentimenduan manifestoarekin hasi ginenetik, propio ditu genion divertimentuak, ez? Hain zuzen ere, gure asmo pretensio bakarra, gutxienez gure exigentzia bakarra, euskararekin eta antzerkian diverti araztea zelako, ez? Zentzu horretan, helburu xumea, helburu apala, ez pretensio berezirik gabekoa, da ez genuen ikuskizun horietan mundua aldatzeko pretensiorik, eta ez genukan holanko ideia edo pentsamolde bat plazaratu, ez? Eta horretan, ez dokironen ikuskizun guztietan, nik esango nuke, hala gertatu dela beti, hain zuzen ere, zentzu horretan behar bada norbait pentsatuko du edo leporatuko digu azalkeria behar bada, ez? Bakarrik apurua komedia eta jendea barregin araztea azalkeria da gaur egun, edo ematen du, edo horrela dago apurua konsideratuta. Bai, eta ni konstientea naiz horretaz, nahi dute ez da hau egiten dugun bakarra eta ez da hau nik egiten dudan bakarra. Nik badakit estilo honetan gure helburua euskararekin eta euskal kulturarekin jendea divertitzea eta ondo pasatzea. Hau da, euskara barre egiteko tresna oso egokia dela forogatu, ez? Zentzu horretan, helburu xumea da, baina konkretua. Nik erabiltzen dut beti, bai, nik harri eta harro erabiltzen dut hitz horik, nik uste dut lortzen duguna eta saiatzen garena ere da jendea harritzea,
egiten dugunarekin, porque, esaten ari gara oso apala gara. Baina, bueno, eta zu oso apala zara, baina barrekin, osea, erabiltzen dugun umorea ez da merkea, horrela, da nahiko elaboratua eta nahiko komplikatua eta nahiko ingeniosoa. Eta konkretoki gainera jolasten dugu pila bat, ez da bakarrik dramaturgiarekin, baizik eta hizkuntzarekin berarekin, eta saiatzen gara jendea divertitu eta harritu ze gauzak asmatu ditugun eta ze jokuak eta hizkuntzarekin ze gauzak egin daitezke. Eta gero erabiltzen dut arrotu, gustatzen zait, bueno, jendeak arrotzea euskararekin, coño, euskarak zenbaterako balio duen nik daukadan euskara hau, ezta? Jendea arrotu. Eta gero badago beste gauza bat, pila bat gustatzen zaidana, eta gustatzen zait zure testuetan. Izan daiteke ez dokirun formatoan edo tartean gauza zergaitik jamil, pankreas edo ez dokiruen formatoak. Badakizu, osea, euskera oso ondo erabiltzen duzu, ondo manejatzen duzu, eta euskera hizkuntza antzerkirako badakizu zelan erabili. Antzerkian, bueno, hizkuntza ezin da izan novela batean dagoena edo liburu batean dagoena da antzerkirako moldatu, hor daude egoera konkretu batzuk, daude personaje konkretu batzuk, eta badago lehenengo momentuan ulertzeko beharra, hau da, ezin da atzera bota eta horrela, hor ez dago liburu batean, eta zu badakizu hori egiten. Eta badakizu euskara testu zail bat, euskara errez batekin egiten, eta jendeak ulertzen du, hori zoragarria da. Nik uste dute hor, batez ere antzerkian, ez dakit literaturan oro har, baina bueno, antzerkian ulertzearena, lehenengo, antzerkian ez dago bigarren aukerarik gauza bat ulertzeko, ez dago rebobinatzerik, ez dago parrafo bat bigarren aldiz irakurtzerik. Beraz, lehenengo momentuan ulertzen ez duzuna hori galduta dago eta betirako. Eta orduan nik beti primatzen dut, lehenesten dut, ulermena, nola esango nuke, zuzentasuna baino lehenago. Hau da, badakit baten batek esango duela lantzean behin hor erabiltzen duzun esamolde hori edo hitz hori ez da Euskaltzaindiaren ikuspuntu akademikotik ez da zehatza eta ez da egokia. Nik egokitasuna zentzu horretan jartzen dut bigarren mailan. Por supuesto, saiatzen naiz euskara egoki eta euskara arauen arautu bat erabiltzen, baina ulergarritasuna, ez bakarrik ulergarritasuna eta adierazkortasuna. Hau da, hitz batzuk badaukate adierazkorrak izateko ahalmena eta beste batzuk ez. Espresa molde batzuk badaukate adierazkor izateko, intenso izateko, eta nik aukeratu behar badut, aukeratzen dut esaldi adierazkor bat, esaldi zuzen bat baino lehenago. Nola hasi zinen antzerkian, nola hasi ginen antzerkian? Naiz akordatzen, oso gaztean nintzen. Bueno, ez nintzenen gaztea egia esan, baina denbora asko pasatu da. Apur bat de rebote biok, nik uste dut, ez? Nik bai. Bueno, de rebote, bai. Rebote edo aurretik apur bat oso pensatuta eduki gabe, ez? Nik behitu, ni antzerkian hasi nintzenean, nik 23 eta 4, nik beti jartzen dut uholdeak, Bilboko uholdeak, niretzako da jomuga, zeren urrengo urtean hasi nintzen antzerkia egiten, 24 urte ukiko nituen, eta hor lagun bat ezagutzen nuen, gure kuadrian zegoena, Imanol Agirre, eta Maskarada antzerki taldean zegoen, eta orduan berak, orduan konturatu nintzen, edo entera jakin nuen, bazegola norbait gure mundu horretan, Bilboko mundu gris, ilun eta horizonterik gabeko horretan, bazegola norbait antzerkia egitetik bizi zena. Eta gau, bizi, gu ere ez ginen bera baino hobeto bizitzen, gu aekan ematen dituen klaseak ordu hartan.
Eta orduan esanen ensaio batera joan nahi dut, eta bueno, ensaio batera joan nintzen, zuek antzeundeten, zu bere antzeunden, ensaiatzen, pistolaren begizure biltzarako alako kursillo nahiko informal bat. Ari ginen Dario Foren pistolen begizure biltzak prestatzen, eta behar genuen rota itxuroso bat. Baina nik ez nekien hori, nik joan nintzen ara, eta Imanolek esan zuen, nik ezagutzen dut, tipo guapo, handi, presentzia honekoa, seguro oso aktore txarra dela, baina, bueno, estenatokia beteko du. Horretaz nintzen, baina, kuriosoena da, karo, nik gero konturatu nintzen, joder, nik txikitan, antzerkia idazten nuen. Eta nik gogoratzen naiz, eta gainera, eta gauza bat ahaztuta neukan, nire arreba batek esan zean behin, baina zuk ez duzu gogoratzen kuadernoak zenituela, eta kuaderno horietan antzeslanak idazten zenituela etxean. Beste batzuk futbolean hariko ziren bitartean, ni etxean antzeslanak idazten nituen, antzeslan tontoak eta txikiak eta laburrak, eta egia da. Eta gero gogoratu nintzen, txikitan ere, eskolan, noizbait irakasleren batek antzerkia egitea proposatzen zuenean, mundu guztiak ez duen, ez mesedez. Eta ni gogoratzen naiz, beti apuntatzen nintzela, ez? Zan nahi dut, nik baneukan hori buruan. Nik gogoratzen ez gero esate baterako 12 urterekin, kolonia batzutan egon nintzen, eta kolonia horietan jendeak gauzak egiten zituen, deportea eta ez dakit zer, denbora librean eta nik antolatu nuen antzeslan bat. Beste 3 lagunekin, nik idatzi nuen zirribo bat, eta antolatu genuen antzeslan bat. Gero, 16-17 urterekin denbora libreko monitoria nintzen, eta han nik egin nuen antzeslan bat, eta umeekin asto bat hartu, gurdi bat, eta herri joaten ginen antzerkia egiten. Baina garai hartan, hori zen, dirudinez nik sekulako bokazia honekan. Baina mundu ilun, gris eta perspektibarik gabekoa ez zen existitzen. Guk ez genuen ezagutzen aktorerik. Aktoriak ziren, Ameriketan bizi zirenak edo gehien jota Madrilen biziko ziren batzuk, baina gure herrian hori ez zen posible. Orduan, nik karrera bat egiten hasi nintzenean, bururatu ere zitzaidan egin bideo hori hartzea. Horregatik, karrera bukatu nuenean eta lagun batekin topo egin nuen, eta ni antzerkitik bizi naiz, bapatean, nire oroimenean... Ni antzerkizalea naiz? Lotan zegoen, edo guztiz anestesiatuta zegoen bokazio hori, zanun, koño, baina hau zan niri txikitan gustatzen zitzaidana. Joder, guazen ikustera, horregatik. Zan edut kasualitatea, baina ez hain kasualitatea, nire kasuan. Zure kasuan... Nire kasuan gehiago nik uste dut, nik ez neukan bat ere harremanik antzerkiarekin. Bai, gogoratzen dut, ikusle moduan, apur bat gehiagi bilatu gabe eta horrek, baina, bilatuko nuen. Bai, gogoratzen dut Komikos de la Legua ikustea, Bilboko Plaza Berrian, kalean, gogoratzen dut Geroa ikustea, Muerte Accidental de un anarquista, uste dut oraindik nengoela eta horrela. Baina, eneukan harreman handirik. Eta, medikuntza ikasi nuen, eta medikuntza basi nintzen, baina berehala utzi nuen, sartu nintzen unibertsitatean. Eta bai gogatzen dut egin nuela ikastaro bat, talde amateur batekin antzerkiarena, oso gauza, baina ze ondo pasatu nuen, zenbat gozatu nuen. Gero beste ikastaro batzuk egin ditute izen handiko, izen honeko profesionalekin eta horrela, eta askotan haserretu egin naiz, iruditu zaidalako fraude bat. Baina ura pila gustatu zitzaidan. Eta, imaginatzen dut, gauza kontatzeko joera eta gustua neukala. Baina, bai, kasualitatez. Hor sartu nintzen, zu baino urtebete lehenago, ustez testuak apur bat ikasteko, orain Euskaldun Berria naiz lehen oso kimutxo bat nintzen, baina, hor deno ginen kimutxoak maskaradan.
maskaradan Bilbao erdaldunean euskara hutsez egingo genuen antzerki talde bat, zoragarria zen. Bilbainada bat. Bilbainada bat. Eta, bueno, hoxe, orduan zu sartu zinen, gero egin genuen Gaztibeltzaren kabinak, hori izan zen gaira nire kontakto bat musikarekin, nire lehenengo kontaktua. Nacho Oskorrikoak, Nacho Felipek egiten zuen musika eta nirekin iaia suiziatu egin zen, grabatzen genituenean. Hori, bueno, gauza potentea izan zen, opereta bat, hor, medio gutxirekin eta horrela baina. Eta zirkuitatzen genuen pila bat, ez? Claro, eske garai hartan, garaia horiek bazukaten bere alde txarrak eta onak. On gutxi, zan nahi dut, baina horietako bat zen oso antzerki talde gutxi ginela, eta ginenak lan egiteko aukera bagenuela. Ni goratzen naiz, garai hartan ni maskaradan sartu nintzenean, eta 3-4 urtez soldata bat kobratzen genuen. Geroztik ez dut sekulan berriro antzerkilari bezala soldata bat kobratu. Egia da, ez akordatzen ze soldata zen, soldata nahiko eskasa izango zen, baina gu gazte-gazteak ginen, pisu konpartituetan bizi ginen lagunekin, eta ez genion gehiegi eskatzen zentzu horretan bizitzari, ez? Baina soldata fijo bat kobratzen genuen, harik eta makinariak estanda egin zuen arte, eta... Bai, komuna bat ginen, eta, bueno, gero etorri behar... Baina gogoratu, esate baterako, Gaztibeltzaren karabinak 100 gora emanaldi egin genituela, euskara hutsez, 100 gora. Gaur egun euskara hutsez kontutan izan da, askozaz ere antzestoki gehiago daudela, ia herri guztietan areto bat dagoela, antzerkirako, kulturarako presupuestoa gora egin duela orokorrean, asko jota 40 emanaldi egiten baduzu, hori da jomuga, ez? Eta zentzu horretan, abantaila zen, zan dut guk antzeslan bat prestatzen genuen eta bageniekin, 80 bat emanaldi egiteko, hau da, horretatik nola edo ala bizi alginela bolara baterako. Gauzak aldatu egin dira apursa, beste aldaketatxo bat ere badak orain kristonen, dirua dagoela eta kriston infrastruktura, antzokiak eta horrela, baina lehen nik uste antzerkia presentiago zegoen kalean, eta programazioa ere presentiago zegoen kalean, auzo elkarteak, ez dakiz zer, eta horrela, gauzak mugitzen ziren gehiago, profesionalizatu da zentzu guztietan. Profesionalizatu da, instituzionalizatu da, onerako, eta... Baina, hori dira lehengo garaietako alde on bat, baina, esan dezagun, orain, zan dut, antzerki konpainiarentzat gogorragoa da bizimodu aurrera teatzea, kompetentzia askoz azte gogorragoa, baina horrexegatik hain zuzen ere, nik uste dut ikusleentzat askoz ere aberasgarriago dela, batetik aniztasun handiagoa duelako, gauza askoz gehiago ekoizten direlako, eta gero beste aldetik kalitatea derrigor hobetzen delako. Gaur egun ezin duzu kaleratu edozein gauza, esan dezagun. Guk gauzak ondo egiten saiatzen ginen, ahal genuen onena, geneukan onena ematen genuen ekitaldi bakoitzean, baina kompetentziarik ezak pizka bat akomodatzera edo eroso egotera eramate zaitu, ez? Eta gaur egun akulu hori daukazu, ez? Jente asko dago gauza onak eta interesgarriak plazaratzen dituena, beraz, zuk zerbait plazaratzekotan izan behar du, ona, zerbait berria eskaini behar duzu, beste eskaintzen ez dutena, eta kalitatez altukoa, ez? La Máquina de Pintar Nubes zoragarri izan zen, eta izan zen pena bat, ze gutxi zirkuitatu zen, arrazoi askogatik oso zaila da zirkuitatzea.
bypass ere oso ondo. Eta orain igelak, eta, bueno, orain beste bat... Datorren, bueno, orain Donostiko jaialdian, nik idaztitako gidoi bat estrenatzen da, nik ez zuzendua, ez? Eta, bueno, beste Operación gidoi bat Kontxa, dago. bai. Zinearena ekartzen dit, bueno, burura, claro, Aitor Mazo gurekin ibili zen, kuriosoa zen, oso graziosoa zen, hor maskaradan denean denok, bera zen aktorea, gu gehiago ginen militanteak, antzerkiarenak eta euskararena, bera zen aktoreak eta batzutan esaten zigun, zuek, ez dakit nola esaten, guk esaten genio, porque zu aktore bat zara. Arraro egiten zitzaigun norbait gure ondoan esatea, ez ni hemen nago aktorea izan nahi. Guk ez genuen hori esaten gure buruaz. Niri asko kostatu zitzaidan, urte asko kostatu zitzaidan onartzea, aktorea naiz. Niri ere bai. Aitorrek oso garbi zeukan hasieratik. Eta bera zen aktorea, osea, eta, bueno, gero, ibili zen gurekin, gero aldendu egin zen, bueno, aldendu beti egon zen hor, baina, bueno, ibili zen pila bat Madriletik, eta, en fin, egin zuen bere karrera, gero etortzen zen, zuzendu zuen larrua izetara, gurekin, eta horrela, ez? Bueno, berarekin Torito Bravo. Eta Torito Bravo egin zenuen zubearekin, zoragarria. Bueno, Aitor Mazo, es que, benetan, goratzen nahi zenean, hile egin zen, eta Aitor Mazoekin kriston bronkak geneuzkan, oso beroa zelako, eta oso bera zelako, baina hain kontuatzen zara, zen maitagarria zen, eta zenbat... Eta berarekin egin ditugun barreak... Bueno, zoragarria zen. Ez dira ordaintzekoak. Eta, bueno, hemen gogoratu nahi dut Aitor Mazo, aupa Aitor, eta, bueno, eta gurekin egon diren beste guztiak, aipatu ditugu Jokin Oregi, gurekin dagoena. Bueno, bizirik dago eta berarekin jarraitu. Bai, jakina, esan nahi dut, eta Imanol Agirre, eta, bueno, beste jende, zoragarria izan dela beste jende guzti horrekin proiektu hauetan edo aurrera teatzea. Hori lehen komentatzen nuena, nik, zuk nirekin, baina batez ere horreagi, bauka hor komponente hori, ez? Ilusio konpartitu bat talde batekin. Bueno, placer bat izan da. Placer bat... Telleria. Telleria. Txarra naiz izan. Zurea ez dizut galdetuko. Lotxan baten didalako onartzea astu zaidala. Maikel, bai. Placer handia izan da. Thank you.